madre txegizan. Madre txegizan. Ai. Oni alesat ziren. Orduan zestu zen? Esto explikatzei. Amala hotel. Balnea joan ego zian, alau zian, zortzireun laun, da beste egun laun zerbizi joan. Hotel bagoitzak, udaran bere txoferra, bere kotxia gehi, rrrr, baino etxe hor, da tore, hartu, oain etxe hoteletik, aile eman, dalen eman dagoak ekarri. Arrozena, Asunzion, bueno, udara nintzat esan, espektakulo bat, oh, Bernate kubanak, okubanuak eta kubanak, portuguesak, Madrikoa, Zarauzakoa. Nik amarela egin nintzen, da gizien, bimpiezan, eta tabernako, tabernak erbitzen guzien segitak egin, zeinen, irin launezka. Bende asko dut ez zan, hemen, hemen oe bat ez amiketzen, etxe danak ertzen, pintzen egin oiak, eta diru misketa tertzen orduan. Hemengo balneatuak udak unduko famazun. Unduko famazun. Da jendia zenda utxezun gaina. Gibila zenda zezun. Da, bestia, beste ura, gultzuru noa. Ura gordun, bi aldu itezin kanpa. Ura imota joa. Otro zien dira una bakarri eskola zaitzenak, beha mokoek, lanea. Txegi ginen nien mokoetan, Eta eskola honea, maizak. Eskola zarreran, danok jaso formal eta jarri izkubiko, ez du jaso, eta kara zol kante bat izatek duen. Buenos días, señorita maizak, ketan ez adizkantzea uste? Aferreko itza, zezatek duen bezala, aitzak uri egazatuko agendu bezala. Euskiaz, itzegitzeko, kastigoa, kanik ematezun, errek edo dizun, zizatzen. Handi barro zatu duen, arein gutu zana, kastigoa. Orduan dana euskaraz danaz. Gau, garra gertentzun da, akarun gure eskola egin ziren. Gu garra egizien duzau du, soldau bilean da bai. Bai pasa zienen, hamen akuen da betan furte guetan zen. Hemen gano bakita eman da zburea denen zen. Hatxe, gauri zapatian da, hatxe bitze zien da, nabala bilean tare bila bineun. Gauzun jakalzen bertzuen da, freketik esartu bertzuen. Hemen zestuen. Eta setiembrien hogeita zari gandia. Eta nien eskakuzkorra, eta zeo zen obeda dira, bakizuak guenun da. Bai, bai. Hortik goitxe bera, orko bazterretetako garnaua, muuta, muuta, muuta. Zeak ementzian, zeneteko ementzian. Eta, ilo ayuntamituko balko ira, eta bandera bajarri zuen, komunista bal, ze bandera. Goatzen nahi, baita iretan don, oa ingurutia botata do, baina hor noiz itzikuen hori de goatzen nahi. Estuan bertzotan, mucha historia. Zantak edakin, zesanik ez, da, handiño. Kertzola jare, usapi izana, kertzola gauna. Kertzapide, guretzako, plaza bateko bateri zinio jarritakoa, garo betean. Herriko, herriko semenkutxun izan da guen duen. Aialdi gehi, zetzien zinean, salba hor da, tozazien. Eta pelota partiduak eta? Esko partiduak uduan egunero bat ezean. Bi partidu beti zitezien. Bat partidu hona eta pustia pixkatzea guen. Lehengo udarak, osteguna zapatu eta jaia musika. La jaia lezete gindun. La jaia da, hortxe plaza bat. Arbolak eta komune behiak, da, zean, Zaukau zen nun ba? Ba, gau, egin zehat amuzien zago zau gian. Eta komerien tiak asko? Komerien tez? Uriak. Kalien? Kalien, ba baita zehar kafetik jaten e? Esan dengela zen hemen haitxe zan errona ja. Eta horre, honda, ditu erdi bat, atean naun artean. Daka, soñua patzeko bandeja pasatzen zuen, da, bota berrik beste pestala gau eta... Oengo festak izatea tontuak. Oin dantzen oso gitzikio, kalian. Dana tabernetan. Ola jarri behar tabernan. Thank you.
Thank you.